San Sebastian eguna dela eta asko honezkero biharamunarekin, beste batzuk oraindik ere zapore gozoarekin, sarriegin, nor ote zen sarriegi? Zer egin diote sarriegiri? Ez dizuegu hitz egingo Shakira Azpikez, Eneko Goiaz ere bai! Edo nola ere, egunotan baten eta bestean sare sozialetan arrakasta itzela izan duen irudia. Ez gara Alemaniara joango oso jokoso izan delako ez da poliziaren jarduna. Estatu Batuetan txantxa gutxirako izan da gertatutakoa eta larria benetan irakasle bat hil dute ze askotan kalean bizi den norbait, beltza den norbait, baina beltza irakasle ere bai. Black Lives Matter. Eta orain bai, Benny Hillen eskutik goazen Alemaniara, ur kainoiak erabiltzaren ondorena, lokatzetan lepo geratzarena izaten da. Bideo horretan baina, Greta Thunberg. Ez duzu ezagutzen? Aizue, Alemanian atxilotzuta egotea gauza erosoa dela dirudi, ezta? Batez ere ospetxo baldin bazara? Edo nola ere, Nafarroan, politika gintzan, zer esan, zer egin hauteskundeak datozela baote daki zue? Ez dakigu baina eskuina honezkero antolatzen hasia dela ukaezina da, zergatikote Nafarroan aldaketa sendotze bidean eta oraindik ere haratago joateko prestote da. Borja Semper, zer diozu, eskerrekoa zarela diote batzuk, honezkero, ez da posible. Gizon hau esker eskuin, zeri begira ote? Buenos días a todo el mundo, a muchos de ustedes ya les conozco, nos conocemos, a otras no. Y estoy seguro que a lo largo de los próximos meses tendremos la oportunidad de conocernos mejor. Y bien, en el mejor sentido de la expresión. Eta kirol atalean, hanka jaurtiketan, Ale Sardui! Eta kultur atalean, Otsaigiko neskak eta Maule Lestarreko gazteak rankinean lehen postuan, ze lurketa ze kristo. Inauteriak datozela, negu giroa ere bai, negu gorrian, herri hontan ez da inor aspertzen. Izigarri egun importantari egin zen eta goelan aurkezten dizugu, hor jala hiuzpalau hilabete horrentako prestatzen gututzu, horien egun amini bat jakusten dizugu egin juguna. Hizkuntzai lotzen diela bai eta plazalat agertzen, hausartzen diela, beraz horrek plazer egiten dik eta baikortzi behar dik egu antako. Eta rankinean, bigarren postuan, Titanicetik, Kate Winslet. Bai, emakume jator, eder, aktore bikaina. Eta burua ondo hornitutakoa. Zer uste duzue, pantalla aurrean ateratzeak zenolako desgaztea, karren ez da. Ondo dago, akaso urte eta aurrera joana dago, zabaldu da, estutu da, argaldu. Bai, gu, emakumeok, ziklikoak garen gizaki lurtarrok, bizirik gaude, aldakorrak gara.
nahikoa da hainbeste epai eta kristo, ze uste duzue, hau dena doan ateratzen delala? Atzera bueltatuko banintz, neure ahotsa era ezberdinetarako erabiliko nuke. Kazetari erantzungo nien, ez hitz egin horrela, emakume gaztea naiz, nire gorputza aldatzen ari da. Aldaketa ulertzeko prozesuan nago, ziurtasun ezaz betea, eta mesedez, ez egin guztia hau zailagoa izatea niretzat. Hori bulina da, are gehiago gehiagikeri bat dela esango nuke. Gauzak hobetzen ari dira, baina oraindik bide luzea daukagu. Aktore bat alfombra gorrean dagoenean eta eder eta sarmant ikusten denean gainean darama jantziarekin, komentatzea, tonifikatuta dago, edo hitz beldurgarri hori, lirain dago, ez esan. Ardura gabe jokatzen ari zara, eta emakume gazteak horren bila aritzen dira egunero, benetan existitzen ez den perfekzio horren bila. Prentsak gure gorputzaz dioen guztia, haiek beraien gorputzetan izan nahi dute. Bakarrik gaba batez izaten dugu gorputz hori, gaba bakar batez izaten gara soineko madarikatu horretan. Etxeran joatean, kotzean sartu bezain laster, kendu egiten dut, hori da benetan egiten duguna. Eta bukatzeko, kirola eta politika eta kirola, maila badoa etxera eta berarekin batera, bere bandera erraldoia. Baina bandera joko borroka honetan, argi, osasunak nahikoa marroi duelako. Ikurrina ze gauza deserosoa den ez da, ikur antifasistak bere bidea ingo du. Espero ez zutena zen, zuzenbide konstituzionalan ia katedraduna den norbaitik kendu ziotela, partidaz gozatzen ari zen momentuan. Luzetik datorren kontua da, ez? Sadarren, ikurrak, bufandak sartzea bereziki egoar mailatik eginez, askotan oztopo eta trabaz beteriko bidea da. Hori ongi dakite aspalditik futbolera doazenek, eta larun batean gertatutakoa, beste adibide bat besterik ez da, baina nik atleta garbi utzi dut, oraingoan aldatu dela, irudiak atera direla eta oihartzuna hartu dutela, baina horrelakoak ikusi ditugu Sadarren aspaldian. Ez izatea aurpegi zuriketa bat, eta tamalez esan behar da, gaurdaino behintzat egungo direktibak onartu egiten duela edo aktiboki edo pasiboki behintzat historikoki Sadarren gertatzen dena gertatzea. Eta evidentea dena da hemen adierazpen askatasuna guztiz txikiturik geratzen ari dela eta guztiz onartezina dela. Eta bukatzeko, argi, Cándido Conde Pumpido, laburdura CCP. Bueno, ikusiko dugu, baina argiz ultraeskuinak dakarrenarekin, agendan ze uste zenuten hau etzela bertan gertatuko, argi, emakumeon eskubideak murrizten hasten diren horiek guztien eskubideak murrizteko asmo dutela? Halaxe, dator gure Espainia. Fíjense la que se ha montado porque nosotros ofrezcamos la posibilidad de que las madres embarazadas escuchen el latido de la vida prenatal que tienen en su vientre. Es que es tremendo. La forja de los futuros hombres de España. Eta Espainian segituz, ETV telebista kate publikoan, badakizue kolpez kolpe eredu hartu dutela. Gu ezain jator eta improvisatzaileak izatea gauza zaila da. Gu bezain baliabide gutxi izatea, zaila den bezalaxe. ¿Es enfermera? Sí, soy ¿Bailas? enfermera, sí. Pero tía, ¿qué pasa con los enfermeros y el baile? ¿Qué? Pues que nos gusta. Si el pito no está duro, no puedes follar. Puedes hacer otra cosa, abraza al perro. Bukatzeko, hau bai albiste, munduko emakumerik martxosoena, azken 118 urteak bizirik daramatzan bakarra gaur-gaurkoz. Jatorri esan dezagun Kataluniarrekoa, baina haratago. Iruindarra zen, kazetari baten alaba, 118 urte. Zenbat gau pasa.